Gazte irekian gazteak zarete protagonistak, gazteak zarete helburu. Horregaitik nahi dugu gazte irekian, zue gazteok, ikasleok, parte hartzea, badakigulako zuen parte hartzearekin bueno, ba, gizartea hobetzeko obetze, bide badala, ez? Eskubidea duzue, gazte, gazteok eskubidea duzue parte hartzeko, zuen intereseko gaietan, baina baita gizartearen hobekuntzan laguntzeko ere zuen parte hartzea estrategikoa da guretzat. Horregaitik, gazte irekian, haotxa eman nahi dizuegu, gazte irekian nahi dugu zuek esatea zer sentitzen dozuen, zer nahi duzuen, zer nahi duzuen jaurraitzak egitea, Orduan hori guzti egiteko, hori horretaz e, pentsatzeko, proposamenak egiteko, taldean, eskolan, zuen artean, e, proposamen horiek egiteko aukera aparta daukazue gazte irekian. Beraz, parte hartu gazte irekian eta, eta entzungo, entzungo dizuegu, eta horren arabera saiatuko gara jokatzen.